Gaurkoan, musealeak espazioan Eugenio Azkue margolariaren olio bat daukagu. Isabel Bigarrena 1850 urte inguruan. Eugenio Azkue Gipuzkoako Foru Aldundiak lagunduta bere margolari formazioa Madrilen hasieran Federico de Madrazorekin, eta gero Erroman eta Parisen osatu zuen. Ondoren, Gipuzkoara etorri zenean, margolari oriotar hau Foru Aldundirako hainbat enkarguren arduradun izan zen. Tartean, hemen ikusten dugun garai hartako erreginaren erretratua, 3 urte lehenago Federico Madrazo bere maisuak egindako erretratu baten kopia dugu, eta suposatzen da Foru Aldundiak ofizialki erreginaren erretratu bat izateko beharra izango zuela, eta horretarako bidali zuen Madrilera Eugenio Azkue margolari oriotarra. Hemen ikusten duguna, hain justu, gure museoaren diskursoari oso lotutako figura baten erretratua da. Noski, Isabel Bigarrenaren jaiotzak eta bere aitaren ondorengotza aldaketak ekarriko du lehenengo Gerra Karlista, eta esan dezakegu baita ere, Bigarren Gerra Karlista bera 1878 tronutik bota ondoren Madrilgo gobernuan egondako aldaketek edo eragin zuela 1872 urtean Bigarren Gerra Karlista. Beraz, 19. mendeko figura nagusienetako baten erretratua dugu, eta gainera bi karlistaldietan paper oso garrantzitsua jokatu zuen emakumea.